emigrantes. Eta aiz berri handa dizmetetik gau izan dut bi hori bitxi. Da, zuen emigrantes, zabentzen eixi, 15 aprilz, zuen beta lorritu, belodebit, ulamaziz konzertze, ez txatateba restoran Egritxi, da geri zukoraz, lola, nahi dut, kamitako. Hau dizmetetik, zuen zuen elezak, geri zukoraz. Da, aiz egunak gauantarun dro, maestro, ko! Rotsa gipar zari angulik betmi eria. Marazko desolta.